Ikitaka oionera, goizetik hurbildu gera, San Bizenteko ikastolako lagunen artera, Euskal Kiroz gozatzera, hortako bada aukera, ongi etorri euskaltzaleak, Araba euskera zera. Ongi etorri euskaltzaleok, Araba euskera zera. Eskerrik asko, Josu eta Janire eta txistulariari. Lorea Unanue, San Vicente ikastolako lehendakaria, izango da lehena hitza hartzen. Horrela, mesedez. Egunon eta ongi etorri San Vicente ikastolaraino hurbildu zareten guztiei. Autoritateak, gonbidatuak denak.
eskerrik asko Ara Euskaraz jaiara etortzagatik. Bihotz-bihotzez esaten dizuet. Oso emozionatuta nago, eta ez da urtebete lanean daramagulako gaurko jaia antolatzen ez. Baina ez. Benetan, hunkigarria eta txalogarria ere bai, zergatik ez. Hauze da, 30 urte daramatzara San Bizente ikastolak. Hemen, Oionen, Arabar Errioxan, Euskal Herriko herri txiki honetan, umeak euskerak ezten. Orain dela 30 urte berpiztu zen Oionen euskararen garra, eta bizirik dirau. Gaur, 2009an sugar horrek indarra hartze dezan hemen gaude auspoari eraginez. Gure ikasleak euskaldunak dira, bai, baina munduari begira daude. Eta bizigare mundu honetan aurrera egiteko baliabideak eskaintzen dizkie gure ikastolak. Gizarte aldatzen ari da, eta gero eta gehiago dira bazkaltzera geratzen diren ikasleen kopurua. Horrezegatik gure espazio propio behar dugula uste dugu. Bazkaltzeko eta beste 11 funtzio izango duen dira. Hauze, gure jantoki berria zalantzarik gabe hobekuntza nabarmena izango da gure ikastolarako. Amaitzeko, gure blogak jartzen du, goazen batera. Eta hori da egiten duguna. Bide beretik goaz, ikasleak, irakasleak, gurasoak eta administrazioa. Administrazioa aipatu behar dugu. Bere diru laguntza ezinbestekoa segulako gure proiektua aurrera ateratzeko. Eta konpromiso hori behar dugu. Administrazioak ere gure auspoari eragin beharko dio. Eta eragingo dio, ziur gaude. Besterik ez, eskerrik asko eta ondo pasa Ara Euskaraz egun politoretan.